Azken hitzalditxoa egingo dugu, eta gero hitzaldi horren osagarri, Julek 2020 utopiaren bentako, aldamioen aldaketa proposatu du. Ikusiko dugu 2018 Usurbil zaintza sistema baten bere elementu utopiko edo eraldaketarako aurre ikusten dituen kontzeptu berri batzuekin bai, eta espazioa egiteko modu berri bat ere bai, Jule esan bezala, espazioak ere subjektuak aldatuko dituelako, ez? Orduan, Erkuden, Aldaz eta Maider Azurmendi. Erkuden Aldaz eta Maider Azurmendi Matia Fundazioko langilea dira, eta Usurbilgo zaintza ekosistemaren bideatzaileak, bai? Eta, baiek esplikatuko dute argiago, ez? Baina pixka bat zaintza ekosistema hori zer dan, eta ze oinarri dituen, ez? Horren aizpian, ze ideia dauden, azalduko digute. Eta, zaharren nolabait egoitzen eredutik zaintzadun etxe bizitzetara, baina baita ere adin desberdinen arteko harremanak eta bizikidetzak eta bizi unitateak nolabait bideratzen hasteko beste eredu batzuen berri ere emango digute, Usurbilen dagoeneko martxan jarriak daudenak. Zer? Honeago, Maider, sartu, bai, bestela jarri. Ni pianoa jotzan, jo? Hori dira. Pues vale. Hola, orduan. Vale, arratsaldeon, eskerrik asko, bai uegu, jakin nola Usurbilgo udalari, gonbidapenagatik. Eta, Juleren hitzaldia eta gero, guri egokitu zaigu saio hau bukatea, eta, zer pentsatu asko eman diguzta, eta saiatuko gara zuen arretan nolabait mantentzen, baina, zai utzi digu, eraldatzailea uste dudala, baina gaur egungo egituratan oinarrituta nahiko eraldatzaile izanik, baina, hortik abiatuta. Bale, orduan, kontekstu pixka bat jatzearen, nik uste egun guztian zehar ikusi ditugula, hainbat, markoarek lotutako hainbat hitzaldi eta aurkezpen. Guk aurkeztuko duguna, esperientzia zehatzak dira, alde batetik Usurbilen zaintza ekosistemaren eraketan ze ibilbide egiten ari garen, eta hor, bi esperientzi etxebizitzakin eta espazioekin lotutako bi esperientzi zehatzere ikusteko aukera izango dugu, bale? Orduan, gure asmoa da, lehenengo saiatuko gara alik eta laburren egiten, baina 21 minutu, pixka bat azalduko dizuegu Usurbilgo zaintza ekosistema zertan ari garen eta nola ari garen, eta gero ideia da, hitzaldi ibildari bat edo egitea, bazkaria jisteko, eta hor, zaintzadun eta bizitzak ikusiko ditugu eta txirikor da ere bai, bale? Orduan, iruditzen bazaizue, ez gara gehiago luzatuko, ni labur-labur egiten saiatuko naiz, baina, zaintza ekosistemaren sorrerari dagokionean, hainbat abia puntu, hartzen ditugu kontutan. Alde batetik, adineko pertsonek, lehen Imanolek esan digu, ondorengo datozen urteetan 130 izango dira, baina adineko pertsonen artean esan genezake heterogenetasuna dela nagusi, ez da? Adinak aurrera egiteak ospatu beharreko zerbait da, Martak lehen esaten zuen, ez da? Bizitxaropenaren ondorio da eta beraz ospatu beharreko zerbait da. Eta egia da, urte gehiago bizi garela, mendekotasunarekin kontakturik zan gabe, pertsonalean esaten den, baina baita ere urte gehiago mendekotasun egoera bat bizitzen, ezta? Eta, adineko pertsonei galdetzen diegunean, zaintza beharra izan da ere non bizi nahi duten, hau betez esaten digute beraien etxetan bizi nahi dutela. Eta,
beste portzentai bat, haunditzen ari den portzentai bat gainera, beraien etxeetan ez baldin bada, beraien etxean bezala. Bai? Kohausi batean, edo, zaintzadun etxe bizitzetan, eta bar. Eta, esan dugu, urte gehiago mendekotasun egoeran, eta honek dakar zaintza prozesuak ere luzatzen ari dira. Eta bertan, beraz, iraupen luzeko zaintza batez ari gara. Lehen, zaintza prozesuak, 4-5 urteko prozesuak ziren, egun, 12, 13, 14, 15 urteko prozesuak dira. Beraz, honek aldaketa nabarmen bat suposatzen du. Eta zaintzaz ari garela, zaintza harreman batean gutxienez 2 pertsona dauzkagu, gutxienez 2 pertsona. Eta beraz, nik uste gure ibilbide honetan ere, bizikidetza unitatei ere zorrotz begiratzen diegu, ez? Pertsona hauen artean, zaintza behar duen pertsona eta zainduen pertsonan artean harremana nola den, ez? Aldebikortasun horretan ze gertatzen dian. Eta, kontekstu honetan, enezela luzatuko, ze uste dut, ez? Goizean, xente hitz egin dugu, edo hitz egin digute honen inguruan, argazki honek, esan dezakegu, zaintza beharrean dauden pertsonen kasuan, nola, zaintza ematen duten pertsonen kasuan, emakume aurpegia daukala. Eta gainera, kasu askotan, hau bikoteetan asko ikusten da, aldi berean zaintza beharra duen eta zaintzen duen emakumea daukagu. Hori ere bai. Eta, galdera da, pertsonek beraien etxeetan bizi nahi baldin badute, sistema prest dago, hau bermatu ahal izateko, erantzuna nahiko garbi daukagu, eta ez da, ezta? Pisa bat guzti hau kontutan hartuta, zaintza ekosistema sorreran, bat printzipio, ez, daukagu bide lagun. Alde batetik duintasuna, ez, giza eskubide oinarrizkona, baina jakin badakiguna ere zaurgarritasun egoerak gora egiten denean, eskubide hau ere, badakigu ez dela betetzen, edo maizago, ez, vulneratzen dela, edo. Autonomia bestetik, zeharkakotasuna, hau da, argi genuen hasieratik, eta hau ere ikasi dugu, zaintzako sistema eratzeko garaian, ikuspuntu eta jakintza guztiak behar ditugula, baita erantzunkidetasuna ere, hau da, zaintzari dagokionean denok gara nolabait erantzun, ez? Maila desberdinetan, noski, emakumeak, baina gizonak ere bai, eta, hau gutxinaka aldatzen ari den zerbait izan dare, oraindik, ez, hilbide luzea daukagu horretik, eta parte hartzea. Eta, ekosistema sorrera begira, hainbat proiektuetatik ateratako ezagutzetan edo oinarritzen gara. Alde batetik etxean ondo, eta beste alde batetik etxean bizi, gaur egun ere martxan dagoena, Pasaian dagoena, eta, bi proiektutatik esan dezakegu hainbat ikasketa edo atera ditugula, eta hemen ere usurbilen aplikatzen edo saiatzen gara, ezta? Alde batetik, eremu teorikoa, ez? Lehenengo giltza litzake eremu teorikoa. Pertsona ardatz duen arreta eredua dugu bidelagun, gaur egun ja pertsonak ardatz dituen arreta eredua hitz egiten dugu, lehen esan dugun horregatik. Behintzat zaintza prozesuetan 2 pertsona daude, zaindua dena eta zaintza ematen duena. Ongizat eredu misto osagarrien oinarritzen gara, noski, pertsonaren parte hartzea ez, norberak bere bizi proiektuan parte hartzea sustatuz, eta baita ere lagunkoitasun mugimenduetan oinarritzen gara. Beste giltza balditzateke baliabideen koordinazio eta optimizazioan, ezta? Hemen, ondorengo diapositiba ikusiko dugu, baina kasu kudeaketan oinarritzen gara, eta hemen erreferentzizko profesional bakar batean oinarritzen da prozesua, bai osasun nola gizarte arloak koordinatzen dituena, hau da ikuspuntu orokorra daukana, baita baliabide desberdinak bai publiko, pribatu, nola gertuko zerbitzuak, nola baita sare komunitarioak, sare komunitarioan sortzen diren ekintza desberdinak kontutan hartzen dituena eta koordinatzen dituena, eta ibilbide guztionen nik uste gakondienetariko bat, eta gurentzako mantra bat bezalakoa dena ez, hau pertsona bakoitzarekiko plan bakarra izatea. Bai?
Vale. Eta hirugarren giltza litzateke esku hartze metodologikoa, ez? Lehen esan dut, kasu kudeaketan oinarritzen gara. Kasu honetan, gizarte arlotik dator kasu kudeaketa hau da, gizarte langileak dira kasu kudeatzaileak. Metodologia parte hartzaileetan oinarritzen gara, eraldaketa helburu dituenak eta noski alduntze kolektiboa ere helburu dituenak. Eta eremu metodologiko, esku hartze eremuak ondorengoak lirateke, ez naiz asko hemen nahastuko, baina pixka bat erdigunean pertsona. Eta honen inguruan, bai arretazarea eta zaintzaileak, zerbitzuak, zerbitzu publiko, pribatuak, aktibotasunetik zaintzen pertsonak, osasun eta gizarte koordinazioa, lehen esan dugu gizarte zerbitzuak, osasun zerbitzuak, baina baita ere beste zerbitzu batzuk osasun mailan, adibidez fisioterapia edo medikuntza alternatiboa edo beste alde batet beste eremu bat lirateke zerbitzuak, ez? Eta hemen zaintzari zuzendurako zerbitzuak, etxeko laguntza edo eguneko zentroa, baina baita ere gertuko zerbitzuak, ez? Zergatik ez pelukeria, eskinako taberna, podologoa edo merkataritza. Eta azkenik ingurua, hau da gure azken ekintza eremua, eta hemen lehen esan dugu lagunkotasun mugimenduak, noski sentsibilizazioa, bizilagunen sarea, baina baita ere garraio irisgarria, garbitasuna, babes produktuak, eta bar. Maider, Bai. zehaztasun pixka? Oinarriak hauek aurretik, ez? Beste esperientzia batzutatik ateatak ondorioak. Eta usurbilen zer, egokiago, igual, agurtaina zein itziar, zein lurrek edo, baino pixka bat honekin, herriaren, ez? Gaur dagun sistemak benetan erantzuten dira, baita ere usurbil herritarrei, eta galdera aurretik esaten baldin genuen ez, goazen galdetze, ez? Jakin behar dugu herritarrak baita honekin, honen inguruan zer dioten. Orduan, usurbilen eraikuntza honetan, 2021ko hasieran, hasi zen, bigarren fasearen martxan gaude momentu honetan, eta hirugarren bat, 2023tik aurrea joango dena. Esango nuke, nolabait laburbiltzeko, lehenengo fasea izan dela 2021ean, eta izango litzake, galdetu dezagun eta ikusi dezagun ze baliabideekin, eta ze kezekin aurkitzen gehan, usurbilgo herritarren artean. Hortik atea dugun ibilbidetik, bigarren fasea, orain 2022 izango da, ikusi dugun honetatik zer pilotatu, prototipatu dezakegu ja irudikatzeko, ez? Ze aldaketa egin behar ditugun, eta zer eratu behar dugun, eta 23 begira, hirugarren fasea, ja ikusi dezagun gai bakoitzekiko, edo ikusi dugun ibilbide horri horrekiko, zer pauso ematen hasi bargean implementazioan edo egunerkoan. Orduan, labur kontatuko dizuet zer izan lehenengo fasea, eta zertan izaten ari den bigarren fasea. Lehenengo fasea esan bezala 2021, eta hemen daukagu lerro honetan pixka bat irudikatuta. Lehenengo egin zan, Erkudenek aipatu ditun 5 eremu horietan, bai? 5 zutabe garrantzizko horiek kontutan izan da, galdeketa izan zen, ez? Beharrik ikusten dugu, gaur egun daukagun zaintza eredua usurbilen adineko bideratuta bat, hor egin zen galdera, eraldatu behar badago, bai ala ez. Eta, ia, esango nuke, ia 70 pertsonak edo parte hartu zuten, nun zaintzak jasontzen dituzten pertsonak parte hartu zuten alde batetik, zaintza afektibotasunetik edo kasu egienetan familia eremuan eskintzen zutenak, soldata baten truke zaintza eskaintzen duten bai profesionalak, bai etxe bizitzetan, bai egoitza guneko zentro, gaur egun sisteman dauden zerbitzu desberdinetan, parte hartu zuten baita ere herriko zerbitzuen eskaintzan, esku hartzean dauden agenda eta enpresa desberdinen ordezkariek, baita ere, herriko, esango genuke, sare komunitario, voluntariotza eta herriko sare komunitario osatzen duten elkarte desberdinetako parte hartzaileek. Hau kontrastatu zen, eta zirudi baietz, eralaketa edo lanketa bat egin bertzala honetara begira. Orduan hor,
prozesu partartzaile modura egin zen honetatik hasita herriari aurkezpen bat egin zitzaion. Herriaren aurkezpen honetan gainea bi begirada uztartu zien. Egin zen hitzaldi bat, alde batetik Miren Arangurenek parte hartu zuen, emaginek bailaran egindako zaintzen inguriko diagnosia aurkeztuz, eta Maite Santxo, gerontologian aditu eta plangintzan aditua denak, pixka bat iraupen luzeko zaintzen inguruan, dauden tendentzien inguruan, eta arreta ereduen inguruan, hitzaldia eman zuen, eta pixka bat aurrelanketa honen berri eman zen. Hortik, talde eragile bat sortu zen, nun talde eragile honetan aurretik aipatu dituen begirada guzti hauek ordezkatuak izan dian, eta era berdinean gonbidatuak izan zian osasun arloko ordezkaritza, eta baita ere adundiko ordezkaritza, ze eraldaketa bat egiteko askotan eskumenak udaletik haratago daude, eta eraldaketak egiteko sistemak malgutu behar dira, ez? Orduan, talde honetan baita ere aldundiko parte hartzea izan zen, eta ondoren ikusten ditugun saioek egin zian. Zer da zaintza, honen inguruan hausnartu zen saio batean, herriko eta auzo desberdinak kontutan hartu zen zerbitzu eta programa eta eragile mapakta egin zen, beste saio batean zaintza ekosistema eraikitzeko ze puntu, ze elementu, ze agente dian garrantzizkoak eta horren irudikpen bat egin zen. Beste saio batean elementu amia analisia egin zen. Beste saio batean berriz ere ireki egin zen herrira foroa eta esperientzia praktika on desberdinak ekarri zian, arlo desberdinen inguruan, eta guzti honekin lehenengo fasea itxi zen, eta gutxi gora bera urrengo pausoak zeintzuk izango zian definitu zian. Orduan, 2021 bateko abenduan horrela isten da, eta esan dugu 2022 ikusten dela mendik ateatako ondorio hauetatik, amia kontutan hartuta eta esango nuke zutabe bakoitzeko ze lanketa egiten hasiko zen erabaki zen. Eta labur hau aipatu eta nik uste deia gero ibilidera pasako gehala. Hemen daukazu egitura, nola antolatzea erabakidan lanketa ezberdinak egiten juteko. Talde eragileak hor erdigunean egiten jarraitzen du, nun begirada guztiak hor uztartuko dialako. Talde estrategikoago bat dago, nun hemen bat udalaren ordezkaritza dago, eta baita ere parte hartzen du, bai prozesu parte hartzaile honetako ordezkaritzak, hemen Matia Institutua bidelagun da, orduan Matia Institutuak parte hartzen du, eta baita ere emaginak parte hartzen du, Mirenek parte hartzen du, eta aldian landu behar den gaiaren arabera, esango nuke, gonbidatu desberdinak daudela baita ere taldenetara. Eta gero talde operatiboak daude. Nun, talde operatibo bakoitzak berari dagokion eta amian ateatako arlo bakoitzari edo puntu bakoitzari erantzuna ematen nahi zaion eta definitzen nahi den implementazio fasera iristerako nundik hasiko gen. Hor esango genuke alde batetik eta albo batean badago ere gizarte zerbitzutako lantaldea da esango genuke guzti honen bizkazurra, ze azkenean guzti artikulatuko duena edo kasu kudeaketa, pertsona orokorrean, ez bakar bere menpekotasunetik edo bere gabezietatik baizik eta pertsona bere bizi, proiektu, baita ere, indargune eta amets hoietatik ezagutuko duen eta beste guztiarekin, beste baliabide guztiak, beste herria eskaintzen duen guztioi honetara bideratuko duen. Orduan horregia pertsona arrazun arreta ereduan formazioa, metodologian hori aldaketak praktik profesionaletan aldaketak egiten. Beste talde operatibo bat dago nun parte hartzen duten, zaintza jasotzen duten erabiltzaileak eta baita ere afektibotasunetik eskaintzen dutenak, zaintza hori, berdin. Beraien ez bakarrik laguntza teknikoki behar dute, baizik eta pertsona bezala espazio edo aukeratutako funtzio hori betetzen jarraitzeko baitere zer uso eman barko liaken, zenolako laguntza, berdina egiten nahi da ehun komunitarioa, nola antolatuko da
Usurbilgo ehun komunitarioa nola nahi du zaintzari ekarpena eman. Auzoz, bizilagunsariak osatuz, beste modu batea, elkarte desberdin arteko koordinazio bat onbar da, definizio horretan ari da. Beste mahai bat osatu da, zerbitzu desberdinak kudeatzen dituzten agente desberdinekin, eguneko arreta zerbitzua, etxez-etxeko zerbitzua, eguneko zentroa, etorkizuneko zaintzadun etxe bizitak, guztiak lehengoaia berdina erabiltzen hasi eta elkarkiko baita ere, sinergiak eta elkarrulertzeak lantzen juteko, eta orain daukagu hor gako bat edu gabe dala gizarte eta osasun, herriko gizarte eta osasun arloan lanean dabiltzan teknikarien arteko elkar koordinazioa. Badakigu, osasun arloa ere ze momentutan dagoen, eta honi esango genukeia hirugarren fasera begira, kasuan hortik aurrera lantzeko aukera horretan baliatuko gea. Hemen utziko dut, ez dakit agurtan gutxi gora bera nik uste dut islatuta daola, zertan gabiltzan, eta 23 ja dator guzti hau, pilototik ja ekintzara pasatzea. Eta hemen ez dugu aipatu, baina bai ekudenek esan dugunean ingurunea dela garrantzizkoa, ingurunean sartzen dira espazioak, espazio fisikoak, bai zaintzara bidratuak, horrela ulertzen ditugunak, eta orain arte behar badu ulertu ditugunak, baina era berdinean horretara bideratuta daudenak. Orduan, guzti hau baita ere plazaratzeko eta herrirekin partekatzeko, paraleloan dago beste agenda paraleloa deitzen diogun bat, gehiago sentsibilizaziora norbere, herritar bezala geure buruari galderak egitera bideratua, eta hori emagnetik emango da, baina erabat uztartuta doaz bi prozesuak, eta espazio fisikoak ditu, bai? Bai, badakit herrian baita ere espazio fisiko irekiak zaintzara bideratutako begirada horrekin sortzen nahi dira, eta baita ere alojamentu moduan. Eta hor ditugu, orain ikusiko ditun bi esperientziak. Bat atxikor da, nun izango dian etxe bizitzak belaunaldi desberdinako pertsonak biziko dianak, eta hor ere, erate prozesu batean dago hor nola izango da bizikidetza bar, eta gero daude, zaintzadun etxe bizitzak, Lexarren baita ere, hau Matiak aurrera eramango duen proiektu bada, baina erabateko elkarlanean udalarekin eta egia da aldundiarekin, nun lehenengo aldiagan zaintza intentsiboak behar dituzte pertsonentzat, diseinatu dian etxe bizitza batzuk, zaintzak barruan izan dituztenak, baina pertsona ardatz dituen arreta eredua oinarri hartuta. Esango genuke, esperientzia eta orain arteko praktika eta gabezia kontutan hartuta, diseinua horretara bideratu da, etxe bizitza hauek definitzeko garaian. Orduan, gonbidatzen zaituzte orain, bi aldetan banatu, eta bi esperientzia, proiektuan dauden, ja, eraikitzen nahi dian bi proiektu hauek ezagutzea joatea.